Nafarroan 167 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean zainketa bereziko unitateko OEn okupazioa 27%koa da. Arrisku handiko pertsonen txertaketarekin hasi dira Nafarroan. Apirilaren 15etik aurrera errenta aitorpena aurrez aurre egiteko aurretiko hitzordua eskatu ahal izango da. Comisiones Obreras, LAB, ELA, UGT, Solidarik, garbiketako sindikatuek Nafarroko gobernuak ezarritako gutxieneko zerbitzuak salatu dituzte ia 100%koa baitira. Iruñako Iturrama, bigarren hezkuntza institutuak estalki berria du patioan. Lurralde koheziorako departamentuak 10.800.000 eurotan esleitu ditu Olabetik Lantzerainoko 121 errepide nazionalaren bigarren zatiko lanak. Construcciones Marizkurrena enpresa esleipedunak laister hasiko ditu lanak. Metautenek eta Zunigak Iriarteko bizikleta ibilbideak estrenatu dituzten. Txibite lehendakariak emakume politikoak berdintasunaren alde lan egiten jarraitzera animatu ditu. Iruñeko udalak etxez etxeko arretaren kudeaketa aldatuko du zerbitzua hobetze aldera. Iruñako udaleko enplegurako prestakuntza programen kalitatea egiaztatu da, non azken ediziotan ia 300 pertsona izan baitira. Hirugarren egunez gelditu dituzte Arostikiaren obrak Lekarozen. Remigia Etxarren Argako erregina hitzaldia oztoporik gabeko emakumeak 2 menderen artean, Kondestable Zibiboxan gaur arratsaldeko 7:00. El Dromedario Records eta Nafarroko Down sindromearen elkarteak motxila 21 ama lurra, Madre Tierra bigarren lana aurkeztu du. Astelehenean 2.228 PCR eta antigeno testak egin ziren Nafarroan eta 7,5 eman zuten positiboa. Denetara, 167 COVID kasu berri azalaratu dira. Aintzineko egunean baina 30 kasu gutxigo. Halere beste erkidegoekin alderatuta, Nafarroan arrisku handian dago izan ere 100.000 biztanleko 411 kasu metatu dira azken 14 egunetan. Zainketa bereziko unitaten OEn okupazioa 27%koa da. Bestetik, aste santuko oporren ondotik hezkuntza talde bakar bat ere ez da konfinatu ikasgeletara itzultzean eta 24 ordutan deskonfinatutako ikasgelei esker ikasleen 100 bueltatu ahal izan dira ikastetxetara. Nafarroak atzotik txertaketa prozesuan sartu ditu COVID-a hartuz gero gaixotasun larria izateko arrisku oso handia duten personak, hemodialisia duten pazienteak, tratamentu onkologikoak, trasplantatuak eta Down sindromea duten personak. Txertaketa estrategian jasotako 7. taldea osatzen duten agira. Hala iragarri zuen pasaden astean Santos Indurain Osasun Kontseilariak. Talde horretako 5.000 kide baino gehiagorekin harremanetan jarriko dira ospitaleko zerbitzuak hitzordu eta txertaketak egiteko. Nafarroko ospitalgunean eta Tuterako Sofia erregina ospitalean hasi dira eta pixkanaka jarraituko du Lizarrako Gartzia Orkoien ospitalean eta Foru Erkidegoko beste zentro batzutan. Presentarles la campaña de la renta 2020 que comienza el próximo lunes 12 de abril y que se va a prolongar hasta el próximo 23 de junio. 2020ko errenta eta ondare kanpaina apirilaren 12an abiatuko da eta ekainaren 23 arte luzatuko da. Hilaren 12tik hau intzinera zergadunek renta.navarra.es webgunean konsultatu ahal izango dituzten Nafarroko Foru Ogasunak egindako proposamenak eta aitorpenak internet bidez aurkezteko epea hasiko da. Hilaren 19tik aurrera aurrez aurreko adierazpenak egin ahal izango dira, Iruñan, Baluarte Kongresu Jauregia eta Entzunaretoan eta horretarako hilaren 15etik aintzinera hitzordua eskatu beharko da. Desde Hacienda se está haciendo un esfuerzo y año tras año intentamos mejorar
todo lo posible, ver dónde hemos tenido más problemas, dónde podemos mejorar e ir avanzando. Bost sindikatuetako garbiketa ataleko arduradunek Nafarroko parlamentuaren parean agertu dira grebaren bezperegunean. Nafarroko gobernuak ezarritako gutxieneko zerbitzuak salatzeko, izan ere zerbitzu horiek gehiegizkoak dira kasu askotan, ia 100%koak baitira. Garbiketen greba apirilaren 13-tik 16 eginen da bia barne. Komisiones Obreras, LAB, ELA, UGT eta Solidarik salatu dute Nafarroko gobernuak goitik bera aldatu dituela apirilaren 6ko foru aginduan argitaratuta zituen gutxieneko zerbitzuak eta akats onartezinak aitzakitzat hartuta. Orain gobernuak ia 100%ean gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu ekonomia eta ogasunean, hezkuntzan edo osasun departamentuan, baita garbitzen ez diren edo itxita dauden eraikinetan ere. Nola azaltzen da udal bateko garbitzaile batek grebe egitea eta museo batekoak eskubide hori ez izatea? Sindikatuek oso larritzat jotzen dituzte azken inposizio horiek. Nafarroko gobernuak azpikontrataturiko langilei grebarako oinarrizko eskubideak kentzen baitiete. Ezin da izan progresista eta berdintasunaren defendatzailea deitzen den gobernuak gobernu horren bulegoetarako zerbitzuak ematen dituzten milaka langileren greba eskubidea praktikan jartzea eragoztea adierazten dute sindikatuen ordezkariek. Simbolismoetatik urruti, adierazpenetatik urruti, Nafarroko gobernuak ekintzen bidez patronalaren alde jartzea erabaki du. Sindikatuen ordezkarien arabera horrela ez da berdintasuna defendatzen. Sektore feminizatua gara lanaldi partzialekoa eta gainera orain Nafarroko gobernuak grebarako dugun oinarrizko eskubidea erabiltzea galarazten digu. Sindikatu guztiek deitutako greba eta gure hitzarmena eta lan baldintzak hobetzeko helburu duen greba batean. Hori dela eta batera ezinak iruditzen zaizkigu gobernua berdintasunarekin konprometituta daudela dioten mezuak eta grebarako eskubideak kentzea, soldata arrakala eta genero diskriminazioa bukatzea bilatzen duten langileek. Garbitzaileak funtseskoa gara berretsi dute aipatutako sindikalistek eta gure hitzarmena funtseskoa ere badenez, Nafarroko gobernuari eskatzen diogu berehala zuzentzeko gehiegizko gutxieneko zerbitzu horiek eta grebarako eskubidea erabiltzeko aukera emateko. Carlos Jimeno hezkuntzako kontseilariak Iruñeko Iturrama bigarren hezkuntza institutua bisitatu du, non berriki amaitu diren jolastokiko estalpea eraikitzeko lanak. Departamentua 2021ean €1.000.000 inbertituko ditu 6 ikastetxeetan horrelako obrak gauzatzeko. Jimeno kontseilariak bisitan iragarri duenez. Bisitaldian egon dira Carlos Jimeno hezkuntza kontseilaria, Miren Arantxa Irizarri institutuko zuzendaria eta Eneko Ardaiz hezkuntzako azpiegitura zerbitzuko zuzendaria Iturrama bigarren hezkuntza institutuan. Lurralde koheziorako departamentuak Olabetik Lantzerainoko 121 errepidearen bigarren zatiaren lanak esleitu dizkio Construcciones Mariezcurrena SL enpresari. 10.800.000 euroren truke. 121 errepidea 2+1 bide bihurtzeko bigarren zatia da. Kasu honetan 12 kilometro hartzen ditu, Olabeko zeharbidetik Lantzeko bidegurutzeraino. Zati honetan Etulain eta Lantzeko sarbideak berrituko dira egungo elkarguneak edatuz eta aldatuz. Zeinetan gorriz seinalaztatutako sarrera eta irtera errai independenteak errepidetik aldendutako biribilguneak eta argiztapen sistemak ezarriko diren. Gainera, Enderiz hegoaldeko irterako biribilgunea edatuko da eta aurreratze zatiak berrantolatuko dira. Beti ere aurkako noranzkoa inbaditu gabe eta bereizteko barrera metalikoekin kontatuz. Gogoan izan behar da 2+1 bideak 3 errailekin kontatzen duten zirkulazio noranzko bikoitzeko errepideak direla. Beraz, erdiko erraila noranzko batean edo bestean aurreratzeko erabiltzen da. Beste zirkulazio noranzkoa inbaditzea saiesteko gainditu ezinezko
erdibitzaile batekin berexitako tarte erregularrak direla medio. Bide mota hauek segurtasuna hobetzea ahalbidetzen dute aurkako noranzkoa inbaditzen duten aurreratze guztiak ezabatuz, eta horrela aurrez aurreko talken arriskoa minimizatuz. Aurreratzeak tarte erregularretan banatzeak hoiek garatzeko itxaronaldien iraupena murriztea ahalbidetzen du, horrela trafiko pilaketak murriztuz, ibilbidearen batez besteko abiaduran eraginik izan gabe. Gainera tarte honetan ez da dei efekturik eragiten ibilgailu astunen zirkulazioan, hauek bere abiadura murrizteko duten obligazioagatik. Are trafikoa baretzeko elementuetan, esaterako biribilgunetan, geratzera heldu behar izanik hurbileko bidekin konexioak erraisteko. Zatia olaben hasiko da, zeinetan saihesbide bat eraikiko den gaur egun aukera aztergaien artean dagoena. Aukera ezberdinak egungo Zandio Otsakain elkarguneraino bitartekoak dira beraz, saihesbide hori garatu arte tarte hau ez da aldatuko. Gune honetatik Enderiz Ostiz saihesbidearen hegoaldeko loturaraino 121 errepideak bi errailekin kontatuko du ipar norabidean eta hego norabidean. 2 metroko erdibitzailearekin eta barrera vertikalarekin. 121 errepidearen enbor nagusiak Enderiz Ostizeko saihesbidean bi errailekin osatutako tipologia bat mantenduko du Irungo norabidean eta Iruñeko norabidean, barrerarekin erdibitzaileak gehituz. Ipar norabideko zatian zerbitzu bide bat ezarriko da Enderizeko errepidearen eta hegoaldeko estekaren alboan kokatutako lur sail ezberdinetan sartu eta irtetean sortzen diren gatazkaguneak ezabatzeko. Proiektuak Enderizeko irteraren hobekuntza kontenplatzen du, egungo Ostizerako elkargunean, zeinetan autobus geltoki bat eta biribilgune bat aurkitzen diren. Biribilgunea edatuko da autobusei itzulbideak ahalbidetzeko eta horrela gaur egun errepidearen beste aldean kokatuta dagoen geltoki bat ezabatzeko. Horrela, ezkerreko marginako markesinan bidaiarien igoera eta jaitsiera guztiak zentralizatzeko. Hiriarteko garraioaren segurtasuna hobetuz. Burutainen saihesbide bat eraikiko da orainaldien aukeren artean aztergai dena. Beraz, Enderiz Ostizeko saihesbidearen ipar irteratik Burutaineko gasolindegia iragan arte egungo behin-behineko zatia mantenduko da. Burutaineko irteratik Etulain arte errepideak bi errailekin kontatuko du Iruñako norabidean eta batekin Irungo norabidean barrera metalikoarekin hornitutako 2 metroko erdibitzaile bat barne. Etulaingo bide gurutzean sarbide berri bat eraikiko da zein udalerrira sartzeko edo 121 errepidean txertatzeko itxaronaldirako bi errail zentralekin osatutako T-erako elkargune bat izango den. Bide gurutze berri honetatik Olagoeko saihesbidearen lehenengo erdian bi errail jarriko dira erabilgarri Irungo norabidean eta bat Iruñarantz, 2 metroko erdibitzailearekin eta barrera metalikoarekin berexita. Lantzerako elkargunean Etulainen proiektutakoaren antzeko sarbide berri bat eraikiko da. T-erako elkarguneak gorriz seinalaztatutako itxaronaldirako bi errail zentralekin kontatuko du. Hoy venimos a visitar la vía ciclable que se acaba de inaugurar. Metauten eta Zúñiga udalerriek dagoeneko oinezkoentzako eta bizikletentzako bi ibilbide dituzte Basko Navarro trenbidearen bide berdean sartuta dauden 30 udalerritara konektatzeko aukera ematen dutenak. Maria Txibiten Nafarroko lehendakariak udalerrien arteko joan etorrietan mugikortasun jasangarria bultzatzen duten azpiegitura berrien aurkezpenean parte hartu du. Lehendakariak bere bizitan nabarmendu du ibilgailu motordunen eta errepiden mendekotasuna murriztera bideratutako jarduerak direla. Bide segurtasuna areagotuz eta landa turismoaren eta kirol praktiken eskaintzaren bidez beren eragin eremuetan sortzen duten garapen ekonomikoa azpimarratu du. Bernardo Ziriza Lurralde Kohesiorako kontseilariarekin, Berta Miranda garraio zuzendari nagusiarekin, Oiana Berazametauneko alkatearekin eta Pedro
Mario Oteiza Zunigako alkatearekin Txibite lehendakaria Metautenen eraiki den bizikleta ibilbidearen zati bat bizikletaz ibili da. Zunigako eta Metautengo bideek antzeko baldintzak dituzte, 3 metro zabal eta areka, ura ebakuatzen laguntzeko egitura kaltetu gabe. Erabiltzaileentzako informazio seinaleak dituzte ere. Metautengo udalerriek 6 konzeju ditu: Ganuza, Arteaga, Zufia, Metauten, Ollokoien eta Ollobarren, eta 288 biztanle dira guztira. Milarin bidea bezala ezagutzen den gunean egin dira lanak. Baskon Navarroko bide berdean, Siernako bihurgunearekin loturaino eta Ollobarren Ganuza bidean bide berdetik hasten dena. Horrek aukera ematen du Aran osoa zeharkatzeko 11 kilometroko ibilbidea eginez, 6 konzejuak zeharkatuz eta Boilurraren museorako sarbide emanez. Inbertsio hori esker 3 kilometro bide egokitu dira edozein ibilgailu eta edo ibiltariren zirkulazioa zailtzen zuen egoera txarrean zeudenak. Zunigan 109 biztanle dituelarik bide berriak 487 metroko luzera du eta Nazional 7181 errepidearekiko paraleloan doa. Hirigunea, Basko Navarro trenbidearekin lotuz, Navarra 132 errepidearen inguruan. Jarduera horiek 110.000 euroko aurrekontua izan dute guztira. Metauteneko lanek 70.000 euroko inbertsioa izan dute, horietatik 55.000 garraio zuzendaritza nagusia jarri ditu, eta 15.000 euro proiektu estrategikoen zuzendaritza nagusiak. Bestalde, Zunigako ibilbidea 40.000 euroko kostuarekin garraio zuzendaritzak finantzatu du osorik. Ibilbide berri hoiei esker Zuniga eta Metautengo Aranak bide berdea osatzen duten 30 herriekin lotuko dira. Bizikleta eta oinezkoentzako bide baten bidez. Basko Navarro trenbidearen ibilbideak Nafarroa eta Gipuzkoa lotzen ditu, Arabatik barrena. 120 kilometroko ibilbide batean, eta Lizarrako 6 herri, Lizarra, Zubielki, Zufia, Murieta, Antzin eta Azedo, eta Euskadiko 23, Santigurutze, Kanpezu, Antoñana, Atauri, Maeztu, Erentxun, Trokoniz, Estibaliz, Andollu, Aberasturi, Otazu, Gasteiz, Durana, Retana, Luko, Urbina, Legutio, Landa, Leintz, Gatzaga, Eskoriatza, Aretxate, Oñati eta Bergara. Bi ekintzak Nafarroa suspertu 2020-2023 planaren barruan eta Nafarroko mugikortasun jasangarriaren plan zuzentzailearen barruan sartzen dira. Nafarroa suspertu 2020-2023 planak mugikortasun jasangarriaren aldeko eta ibilgailu motordun pribatuaren ordezko garraiobideak bultzatzeko apustu egiten du. Plan horrek bizikletaren esparruan hainbat jarduera aurreikusten ditu, hala nola, Nafarroko udalerrietan bizikletagune berriak eraikitzea, tokiko erakundekin lankidetzan edo kartografia interaktibo bat egitea foru komunitatean bizikletak erabiltzeko dauden ibilbide guztiekin. La verdad que es un foro innovador, ¿no? Pero que además es un foro que contribuye al empoderamiento de las mujeres, pero también a la visibilización de la participación y de la influencia de los liderazgos de las mujeres en el ámbito de lo político. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak berdintasunaren alde lan egiten jarraitzeko deia zabaldu die foru komunitateko emakume alkate eta zinegotziei. Politikatik hezkuntzaraino, genero indarkeria, soldata arrakala eta desberdintasun sozialak aintzat hartuta. Hala egin du 50 bat lagunen aintzinean, toki erakundetako emakume politikoen foroaren 3. edizioaren irekieran baluarten. Nafarroko Berdintasunerako Institutuak Nafarroko udalerrien eta Kontzejoen Federazioarekin batera antolatutako hitzordua Nafarroko zona ezberdinetan garatuko da, eta horren helburua da emakumen lana indartzea tokiko politikan, hau da. Hain agerikoa ez den eta askotan gutxi eskertzen den baina ezinbestekoa den espazioan. Txibite lehendakariak gogoratu duen moduan, hori dela eta meritu handia du toki mailan egoteko eta konpromiso hartzeko urratsa ematen duenak nabarmendu du. Remirez lehendakari ordea, Eba Isturiz, zuzendari kudeatzailea eta Nafarroko udalerrien eta Kontzejoen Federazioko lehendakaria den Juan Carlos Castillo hitzorduan izan dira. Helburua da foroaren jarraipenaren eta
deszentralizazioaren alde lan egitea eta horretarako topaketak antolatu dituzte lurralde ezberdinetan. Hala nola, Iruñan eta Iruñ herrian, Pirineoetan, Erriberan eta Lizarraldean. Emakume gehiagok parte hartzeko aukera izan dezaten. Oraingoz, apirilean izen emateko epe berria zabaldu da, emakumezko alkate eta zinegotzi gehiagok ekimenarekin bat egin dezaten. Horrela, online foroa eta programa pilotu egingo dira Pirineotarako zonan. Neurri hoien guztien asmoa da tokiko eta landako arlo politikoko emakumeak elkartzeko eta elkarren artean eztabaidatzeko foroa zabaltzea, haien parte hartze soziala eta politikoa eta erabakiak hartzeko gunetan egotea sustatuko duen lekua. Tokiko politikan emakumeen presentzia 4 puntu hazi bada ere, egun arrakala izaten jarraitzen da eremu horretan eta horri aurre egin behar diogu politika publikoekin, hezkuntzarekin eta nola ez, honako hau bezalako foroekin nabarmendu du lehendakariak. Lehendakariarentzat gakoa trebetasun teknikoen eta emozionalen artean oreka lortzea da, ezagutza teknikoa, empatia eta emozion erabilera bezain garrantzitsua baita, hoiek azken finean politika gizarte hartzen duten eta horretan emakumek asko dute esateko, lehendakariak ziurtatu duenez politika egiteko moduak sartzen baditituzte, hau da, modu parte hartzailegoak, horizontalagoak eta erlazionalagoak. Les hemos convocado para informarles de un cambio que va a impulsar el Ayuntamiento de Pamplona, este ayuntamiento, para mejorar el SAD, el Servicio de Atención a Domicilio. Iruñeko udalak etxez etxeko arretaren kudeaketa aldatu behar du zerbitzu hobetzeko, erabiltzaileen beharretara azkarrago eta eraginkorrago egokitzeko eta eraginkortasun ekonomikoa lortzeko. Iruñeko alkate Enrique Maiak eta gizarte zerbitzuetako komunitate ekintzako eta kirol zinegotzia ordezkaria Maria Caballerok prentsaurrekoan jakinarazi duten moduan. Horrela, zerbitzuaren kalitatearen galerari aurre egin nahi zaio zeina zerbitzu hori eskatzen duten personen kopurua murriztu delako, eta kopuru horren eta jasotako kexen artean dagoen 100% handitu delako ikusten baita esaterako. Kexak sortzen dira adibidez, adostutako egun edo orduan ez delako arretarik ematen, familia langileak emandako arretarekin ados ez daudelako, edo erreferentziazko famili langilea aldatzen delako, absentismo altua dela eta hori funtzeskotzat hartzen da personen arlo intimoren oinarrizko premiak estaltzen baita, hala nola garbitasuna eta osasuna. Erabiltzailea 2015ean 1067 izatetik 2020an 854 izatera igaro dira. Iruñeko udalak SAD Pamplona Sociedad Limitada enpresa publikoa sortzearen alde egin du eta horren kapitala 3.000 euro. Iruñeko udalarena izanen da bakarrik. Zerbitzuaren kalitatea handiagoa lortzeko langileak zerbitzura eta eskatutako ordutegietara hoberen egokituz eta lan baldintzak hobe antolatuz. Antolaketa berriak eraginkortasuna lortu nahi du, izan ere udalak zerbitzua bere gain hartzeak urtero 2 milioi euroko gastu ekarri du. Udalak eskatutako kanpoko txostenaren arabera. 2020an langileria gastua 5.900.000 euro izan igo zen. Guztizkoaren 185 zeinak 6.100.000 euro jotzen baitu. Etxez etxeko laguntza zerbitzua udalak sozietate publiko baten bidez ematen zuen zerbitzua da, lizitazio publikoaren bidez kontratatutako enpresa baten laguntzarekin. 2017ko urtarrilean udalak zerbitzua bere gain hartzeko erabaki hartu zuen eta horrek zerbitzuaren kostua handitu du, gastua 154 handitu da, eta emandako zerbitzuak murriztu dira. Udalak zerbitzua ebaluatzeko enkargatutako auditoreatzaren arabera. Que hemos promovido para conocer cuál es la situación real del servicio. Iruñako udaleko gizarte zerbitzuetako alorrak egiten dituen prestakuntza ekintzek ISO egiaztagiria jaso dute, hau da kalitatezko kudeaketa sistemak arautzen dituen nazioarteko estandarra betetzen dute. Zehazki maila hau honako hauei aitortu zaie.
Iruñeko udaleko lantegi eskoletako programetako prestakuntza ekintzen diseinu, kudeaketa eta irakaskuntzari. Tokiko entitaten egiten diren langabetuendako ikastaroei eta udalak espetxean bultzatzen dituen lantegiei. 3 lan ildo hauetako bakoitzeko azken edizioan 280 pertsona inguru parte hartzen ari dira edo parte hartu dute, oraindik ikastaroa egiten ari diren 100 gazte, 6 lantegi eskoletan, 60 pertsona langabetuendako hainbat ikastaro modalitatean eta 120 inguru espetxeko lantegietan. Hori azken 18 hilabetetan, baina prestakuntza ekimen horiek hainbat eduki, ikasle, profil ezberdin eta eskolak emateko ere hainbat leku izan dituzte denboran zehar. Iruñeko udalean ibilbide luzea dute, beraz, milaka personarengana iritsi den prestakuntza esperientzia da eta haren lan ildoei jarraipena eman nahi zaie. 1986an Landaben prestakuntza zentroan egindako lehenengo lantegi eskolatik hasi, 80ko hamarkadatik hainbat udal lokaletan ematen diren langabetuendako ikastaroa barne eta 2000 urtean hasitako espetxe barneko prestakuntzari emandako bultzada arte, alegin honen iraupenak udalak herritarrak gizartaratzeko eta lanera bideratzeko duen interesa egiaztatzen du. Udalerriko enplegurako prestakuntza programen kalitatea egiaztatzeko lana 2008ko irailean hasi zen, Abako enpresa gainbegiralearekin, eta 6 hilabetez egiaztapenak, bilerak eta doikuntzak egiten aritu ondoren ISO lorpenarekin amaitu da. Ad hoc Zertifikazion Ebaluazio Enpresaren ikuskaritzaren bitartez. Gaur egun Iruñako udala eduki espezializatutako 6 ikastaro ematen ari da beste hainbeste lantegi eskolatan, lorezaintza, soldadura, zurgintza, argintza, igel serotza eta askotariko zerbitzuak zeinak Landaben eta Arantzadiko formakuntza zentroetan eta maiteminduen pasealekuko udal lokaletan bai daude. Prestakuntza prozesua benetako lan inguru batean garatzen da, beraz, ikasleek saio teorikoa jasotzeaz gain, udaleko alor ezberdinentzat edo beste zenbait entitate edo enpresentzat obra eta enkarguak egiten dituzte. Hirugarren egunez jarraian herritar talde batek Aroztegian egiten ari diren obrak geldiarazi zituzten. Baztangozin Nafarroko hainbat eragilek urtetan proiektuak gelditzeko eskaerari erantzunez ekin zioten bidegabekeria hau gelditzeari ohar batean Aroztegi eta Gero Zer plataformak eta Baztango Gazte Asanbladak zabaldu dutenez. Gaur arratsaldeko 7tik 8 Remigia Etxarren Argako erregina hitzaldia oztoporik gabeko emakumeak 2 menderen artean Kondestableko zibiboxan. Zenbait emakumek aparteko amets bat izan dute, fisikaren legei aurre eginez, ezoiko balentriak egin edo egunerokotasunaren mugak gainditzea, estereotipoak hautsiz eta esiak irekiz. Maria Spelterini ospetsuak Niagarako ur jauziak gurutzatu zituen orekarien soka gainean, eta Nielson Taylor alarguna izan zen bere burua upel batean sartuta ur jauzi berberatik botatzeko burutazio bitxia izan zuen lehenbiziko persona, eta esperientziatik bizirik atera zen. Ausartak, mutiriak, beldurri gabekoak emakumen historiaren garai erabakigarri batean, sufragisten ideiak forma hartzen joan zirenean, haietako batzuk beren ametsak betetzea lortu zuten. Hainbat hilabetez lan horretan aritu ondoren Motxila 21 bere azken diskoa aurkeztu du, Amalurra. Lehenbiziko aldiz entzun ahal izango dugu Down sindromea duten musikariek osatutako talde nafarraren bigarren lana. Pandemian forma hartu ondoren orain ezagutzera eman nahi dituzten abestiak aurkeztu dituzte. Guztira 10 abesti dira, hoietako 4 euskaraz, 5 gaztelaniaz eta azkena ingelesez. 21 lagunek osatutako talde
3 hizkuntzetan egongo da eta euren abestietan ska, rock and roll, heavy eta rap estiloak uztartzen dituzte, besteak beste. Asia gure anaiak hartu erritmoa, kantu bakarrekin, indarraz gizatasuna. Amalurra gizakia, errespetuan bizitzeko tokia. Amalurra gizakia, errespetuan bizitzeko tokia. Pachamama, luna puna, taibi haidin sumak kausana pa. Pachamama, luna puna, taibi haidin sumak kausana pa. 2018ko uztaia, txupinazoa gurea, koeteari zu emanta, bagoaz mundu osora, oazen denok parlamentura, Afrika, Asia gure anaien eskubideak nahi ditugu bermatu, lurrik arabada torona. Bizitzeko tokia, amalurra gizakia, errespetuan bizitzeko tokia. La roca plaza Inés, te sirvía garcía. La roca plaza Inés, te sirvía garcía. La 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 la, garcía.